Gaur hemen, udalarekin berrabiarazi dugun elkarrizketaren berri eman nahi dugu. Deustuko Gazte Asanbladak urrengoa beteko dugula hitzeman dugu. Gazte lokalaren intsonorizazio proiektu bat aurkeztea eta guk geuk egitea bitartean kontzertuak emango ez direla ziurtatuz. Baratza bezala erabiltzen dugun eraikinen barruko espazioa mantentzen eta zaintzen segitzea. Bere aldetik, Asier Abauntzak eta Marta Juriak urrengoa beteko dutela hitzeman dute. Desalojoa bertan bera uztea, aurkeztuko zaien proiektua aztertzea eta adostasun batera helduz gero proiektua onartzea, eta egindako hobekuntza lanak kontuan hartuta baldintza berriak jasoko dituen hitzarmen berri bat sinatzea. Bukatu baino lehen, eskerrak eman nahiko genituzkek sostengoa eman diguten talde politikoei, eta bereziki euren idatziekin edo animoak emanez lagundu gaituzten auzokide eta komertzioei. Gazte Asanbladen sareari eta okupazio bulegoari euren implikazio eta lan desinteresatuagatik eta noski. Momentu zaio honetan ere, baina egunerokoan proiektu hau lagundu, babestu eta bultzatu duzuen eta banan aipatu ezin ditugun guztioi. Bukatzeko, 26 urtez bultzatu dugun autogestio ereduan berresten gara. Gazte lokala herriari zabalik egon den espazio aske bat da, gure ametsak eta proiektuak gauzatzeko espazioa. Orain arte bezala, espazioaren berregokitze lanak mantenimendua eta gestioarekin jarraituko dugu. Herritik eta herriarentzako lan eginez, hau da gure apustua. Gora, espazio asteat eta autogestionatuak. Gora. Gora, Deustuko Gazte lokala. Gora! Gora okupazio mugimendua. Gora! Apai.